Ez zaizkit asko gustatzen sailkapenak. Uste dut sailkapen batek gehiegi mugatzen zaituela eta ustu ere bai. Galdetzen badizute zu zer zara, 3 hitzetan zu zer zara esan, niri iruditzen zait hori gehiegi mugatzea dela, gizakia gehiegi mugatzea orduan. Poeta edo idazlea, gauza bera da. Sortzen duen persona bat naizela esango nuke, besteak beste. Gauza gehiago ere bai. Ezke gu gara poesia, eta gu gara fikzioa, eta gu gara autofikzioa, eta gu gara egoerak, literatura egoerak sortzen ditugunak. Orduan, non dago bizitzan? Denean, gugan dago, kanpoan dago, eta hemen barruan gauza asko daudela, eta kontatzeko era aldatzen da, ze bakoitzak bere begirada dauka, eta bakoitzak modu batera edo bestera kontatzen du bizi duena eta ikusten duena. Eta uste dut hori dela aldatzen dena, hau da, sortzen duen persona baten eta beste baten artean zein da aldea, aldea da begirada. Eta non jartzen duen begirada hori, ez? Ez naiz oso idazle serioa. Nola baita esateko, ez naiz egunero zerbait idazten duen horietakoa. Asko ibiltzen naiz, asko aritzen naiz batetik bestera, gustatzen zait ibiltzea, eta batzuetan egiten dut musika eta ezer entzun barik, ez? Kaskoa jantzita nire burua entzuteko, baina ez dut ezer ez entzuten. Eta sakelekoa eskuetan eukiten dut, ze derrepente burura etortzen zaizkit ideiak edo gauzak eta apuntatzen ditut. Orduan, sakelekoan apunte piloa ditut. Gaiak beti dira berdinak, ez? Bizitza, norbera zelan sentitzen den, gorrotoa, maitasuna, frustrazioa, amorrazioa. Momentu honetan munduak amorrazio asko eragiten du, eta saiatzen naiz politikoki pixka bat baikorra izaten, gainera nire buruari edo nire burua behartu egiten dut politikoki baikorra izaten, ze ez dira garai hauek baikor izateko garaiak. Eta orduan batzuetan konturatzen zara egunerokoak eta gertatzen denak gainberara eramaten zaitu, ez? Maldan bera eramaten zaitu. Zaratatsu, alaxe. Are gehiago, ez badira aditzen. Behin eta berriro datoz, ez ustean. Ezaguna denean entzungo duzu, hemen zaude berriro. Errekonozitu, begietara so, solas egin eta gero utzi joaten. Uholdeak beso artean iltzatuta dakartzan etxe lerro. Kazetaritza da kontatzeko bestera bat, eta gaur egun galdetzen badidazue non dago fikzio gehiago kazetaritzan ala literaturan, zalantzak izango nituzke zenbait momentutan. Kazetaritza da, nik bizibide edo ogibide bezala aukeratu nuen lanbidea, gustatzen zitzaidalako idaztea, kuriosidade ikaragarria nuelako eta galdera asko. Eta pentsatzen nuen, horrelako ofizio batek galderak erantzuten ditu. Baina gero denborarekin eta hainbeste hamarkadaren ostean konturatzen zara ofizio honek, kazetaritzak, erantzunak bari galdera gehiago sortzen dizkizula. Kazetari izateko eta kazetaritza lantzeko uste dut, eta hau izango da, iritzi guztien kontra esango dut, momenturik onena da. Uste dut inoiz baino beharrezkoagoak direla kazetariak, norbaitek kontatu behar digu ze gertatzen den. Eta gertatzen dena ez da gauza bakarra, gertatzen dira gauza asko. Eta begirada asko daude, eta beraz jaso behar dira begirada horiek denak norberak ere
gertatzen denari buruz iritzi bat egin dezan, ez? Orduan, uste dut, inoiz baino beharrezkoagoak direla kontatzen, errealitatea kontatzen diguten ahots horiek. Eta ikasi behar dugula autokritikoak izaten, eta autokritikoak izateko, eta distantzia batekin mundua begiratzeko, eta ulertzeko ze gertatzen ari den, horretarako kazetariak beharrezkoak dira, edo kazetariek kontatzen dutena. Gero, bakoitzak aterako ditu bere ondorioak. Sobre la mesa, un misterio, una portada espectacular, una pantalla, una pandemia, un cambio de vida radical. La novela la ha escrito Ernesto. Uste dut momentu honetan fast kasetaritza batean bizi garela, eta nik gero eta argiago daukat slow kasetaritza behar dugula. Hau da, behar dugu patxada, ikusteko, kontatzeko, lantzeko, eta gauzak ondo egiteko. Beste aldean, nik uste dut askotan beste aldean dagoen jentea ahaztu egiten dugu. Gure lana zein da? Zein da kazetari baten lana? Kazetari baten lana da kontatzea ze gertatzen den. Eta batez ere, zubi lana egiten dugu gertatzen denarekin eta beste aldean dagoen persona horiekin kontatzeko gertatzen dena. Uste dut hasi behar garela ondo lantzen kazetaritza, kalitatezko kazetaritza egiten, eta horrek esan nahi dau beste pausu bat behar dugula, atzera egin, lasaitasuna hartu, gauza bada gertatzen dena etengabeko jari horretan egon, eta beste gauza bada azaltzea gertatzen dena, ez dugu azaltzen. Inoiz baino bide gehiago daude komunikaziora heltzeko, baina inkomunikazio batean bizi gara. Eta inkomunikazio hori apurtzeko ezinbestekoa da beste taxu batean, beste patxada batean gauza kontatzea. Eta nik aldarrikatu nahi dut, badagoela beste modu bat kazetaritza egiteko, ezinbestekoa dela modu hori, lasaiago bizi behar garela, lasaiago kontatu behar ditugula gauzak, eta hobeto.